Palestina, Israel, gune hori, historikoki, eta ni uste ja akademiko gehienek onartzen dute Palestina izenarekin, historikoki dator, hango lehenengo biztanle, komatxo tartean, izango ziren kanitak, edo hori Biblia irakurtzen badezue, dago, dezine, historia betzela, ondo kokatzeko gune hori, oso ondo dago. Eta hortik, gero, sortuko dira hango tribu guztiak. Judutarrak, Reino de Israel, palestinoak, baina berez jatorriz, danak hortik etortzen dira. Berez, ez du balio esatea hauek edo besteek alde aurretik egon ziren hortik, gezurra da. Biak, lerro beretik etortzen dira. Eta gatazkaren sorrera, Palestinan, ez da, oain dela ez dakiz zen menden ateratako gatazka tribuen eta ez dakiz zen arteko, beti egon dira gatazkak egia da, baina niretzat bi puntu klabe daude. Bata da, sionismoren sorrera, sionismo azaltzen da doktrina eta proiektu politiko bezala 19. mendean, Europan, orduan judutarrak gehienak bizitzen ziren munduan zehar, gehien bat gainera Europa ekialde aldean, eta Palestinan apenas zeuden judutarrak. Eta bigarrena da potentzia kolonialaren papera. Bigarren puntu hau, bigarren puntu honek balio du ere edozein errealitatetaz hitz egiteko. Afrika, gatazkak, askok eta askok. Jatorriz, gatazkaren hildo nagusietariko bat da, deskolonizazioaren prozesua. Zer egin zuten koloniatzaileek garai hartan? Hartu Afrika, hemen jarri, mahai gainean, eta arkatz batekin diseinatu mapa. Karo, juten zara, a los grandes lagos, Ruanda, Burundi, eta herri bat dago banatuta. 3 estatu desberdinen artean. Hori ez da normala. Gero etortzen dira desorekak. Esaten dute etnikoak, ezurra da. Da, kolonoek egindako ondorio bat. Indian, dauden gaur egungo gatazka gehienak, jatorriz, deskolonizazioaren prozesuarekin lotuta daude. Edo kolonok egindako lanarekin. Euskal Herrian argi eta garbi daukagu, ez? Zenbat errealitate administratiboetan banatuta gaude. Baina adibidez, Irlandan gauza bera. Ipar Irlanda, gaizki esan da, 6 konterri horiek, Ipar Irlandako 6 konterri horiek, kolonizatuak izan ziren ere, eta ondorioa denok ikusten dugu gaur egun. Orduan, ikusten dugu hori planak etorriko dira, eta 3. zutabe edo 3. eje nagusi bat aterako zaigu. Mendebaldeko kontzientzia txarra. Karo, holokausto. Jauzi, importante egitegu kronologikoki, holokausto dator. Orduan, zer egin? Proiektu politiko batekin, sionismoa. Eskatzen gero eta gehiago, estatu propio bat, Palestinan. Aldez aurretik, eskaera maigainean zegoen. Britainiarren partetik, eman zien 2 aukera uste dut. Bata zan, Uganda edo Kenien artean estatua sortu, estatu sionista bat, edo bestea ez naiz gogatzen Patagonian, hori da, Patagonian, Argentinan, ez? Han, hegoaldean. Da, ez, politikoki erabaki zuten, zer, karo, diskurso politikoa, sionismoarena, lortuzun ere lotzea diskurso religiosoarekin, la tierra prometida. Beti, aitzaki hori izan da, munduan zehar ibilitako judutar gehienei lotu egin zaien aitzakia. Orduan, hori dana nahazten dugu, eta bapatean, Britainiarrak adosten dute plan bat, irtenbidea emateko judutarrei. Estatu propio sortzen da, 58. urtean. Babes guztiekin. Eta galdetzen dugu, eta han dauden palestinarrak? Datu bat, mapan oso ondo ikusten zen, baino 20. mende hasieran, 1917 inguru hortan, lehenengo eta bigarren munduko gerraten baino leno, 100% judutarrak zan. 100%. 82 kristauak eta palestinoak. Bueno, palestinoak edo musulmanak. Gune hortan. Gaur egun, palestinoa bezala ezagutzen dugu gunean. Baina ere gehiago. Lurraldearen edo lurraren jabeak gehienak 2% kenduta
musulmanak eta kristauak ziren. 2% bakarrik izan judutarren eskutan zegoen tartea. Pentsa. 58. inguruko guda eta tirabirak eta bar izan zen ere kristona, osea, sartu ziren a sangre y fuego. Herriskak, herriak, etxeak eta dana suntxitu eta lurra bere ganatu. Hori izan zen, nik esango nuke lehenengo etapa. Gero etorriko dira beste etapak, ez? Herri arabiarrak, Israelen kontrako guda desberdinak, esan beharra dago adibidez, Sinai inguruko guda, mendebaldeko potentziak bat egin zuten Israelerekin, zere Egiptoren nahia orduan Nasser zegon, ikuspegi nazionalista eta arabista batetik, nahizun nazionalizatu, Kanal de Suez famatua. Eta, klaro, hori potentzientzat zan, ezin jasan gauza bat, ez? Eta, martxan jarri zan guda hori. Gero etorriko zan 6 eguneko guda, 73. hamarkadako urtean ere beste guda bat, eta guda guztietan Israelen proiektua haunditu juntzan. Gero eta gehiago, militarki. Altos del Golan, Siriarenak direnak, Libanon hegoaldeko zonalde osoa, Gafata Cisjordania zatituta 58. urtean banatu zenian Cisjordania, Jordania-pean komatxo tartean gelditu zen, hori dana hartzen du bere gain. Eta, klaro, ailegatzen da momentu batean, gehien bat 60. hamarkadan, sortuko dala OLP. Zergatik sortzen da OLP? Palestinoak 58. urtetik aurrera, egon dira leku eta nazioarteko instituzio guztietan atea jo. Bilatzen irtenbide bat, negoziaketan, ez dakit zer, eta denbora guztietan izan da, eseskoa, atea itxi, eta han zaudete, galduta, kasorik ez. Kasualki, garai hartan, guda hotzean gaude ere, ez ahaztu, orduan mundu bipolarra zan, alde batetik, Sobiet Batasuna, beste batetik, Estatu Batuak, eta bakoitzak bere aliatuarekin, mundu osoan guda eta enfrentamentu desberdinekin, baina kasu honetan erabakitzen dute OLP-ren bitartez borroka armatura pasatzia. Claro, orduan Palestinoak lehenengo lerrotara etorriko dira. Eta azken finean Palestinaren gatazka ez da konpontzen. Borroka armatua gero eta konplexuagoa da, gero eta zailagoa da koiuntura eta kontestu horretan aurrera egin, eta sortuko da 1987. urtean, 6 urten jarraian, esperientzia berri bat. Lehenengo intifada. Da beste borroka eredu bat, gehien bat ez hainbeste ikuspegi militar batetik ikusita, edo erakunde militarrak bultzatutako borroka bat, baizik eta gizartetik ateratako mugimendu bat. Sortuko dira komiteak, intifadaren inguruan, lehenengo intifadaren inguruan ere askok eta askok aipatzen dute aukera aukagula topatzeko Hamasen sorrera, naiz eta, ideologikoki atzeruntze egin behar genula, baino ikusten dela lehenengo intifada beste borroka mota bat. Eta, klaro, Israelentzat hori da, ezin jasa 6 urte jarraian, egoten dira, munduan zehar, behin eta berriro argazki horiek, ez? Umiak, harriak botatzen, tankeren kontra, fusileren kontra. Hamasen papera. Hamas da mugimendu abertzalea, bere ikuspegia bakarrik Palestinan kokatzen dela, jatorriz hermanos musulmanesetik etortzen da, Egipton eta Jordanian bezala, aman komun daukaten ideologia gero banatzen da errealitate nazional desberdinetan,
gune konkretu batuetan, eta Hamasen papera ere herri okupatuetan estatu paralelo batena bezala izango da. Hau da, medikuak danak bolondresak, bere egunerokotasuna bukatuz gero, atzaldean behartuta daude, etxe eta lekuz joan lana egiten, auzolana bezala, Euskal Herrian ondo ezagutzen dugun bezala. Hezkuntza sistema propio ez, baina hezkuntza sistema zerotik unibertsitateraino babestuta dago. Aukera ematen zaie ikaslei ara juteko, diruarekin eta bar. Hau da, Israelek ez du betetzen hori, OLPek edo Autoridad Nacional Palestinak ez du betetzen hori, Israelek, Hamasek betetzen du. Orduan, azken finean, jendea ikusten du, babes soziala, gero eraikuntzan, leku guztietan, erreferente bakarra Hamas bihurtuko dela. Ondorioak denborarekin, ikusi dugu, hauteskundetan, kriston garaipena lortu zuten, kristona. Momentu honetan ja bakarrik Gazan usten dute ia kontrolpean, baina Zisjordean ere bere pisua oso importantea da. Gaur egun instituzionalki hasieran esan dudan bezala autonomiaren porrota han dago, eta Palestinaren adibidea oso bitxia da. Autonomiaren bidea momentu honetan Israel ere bat egiten dula. Ikusita hori palestinoen kontrako neurri oso importantea dela. Zer gertatzen da autonomiarekin? Denak ikusi dute. OLP inguruan mugitu direnak eta gaur autonomiaren buruak direnak ustelutzak dira. Eta hori Palestinek badakite. Badaude anekdota askok, ez? Han egondakoak igual ikusi duzue, baino. Ezan nahi denak, txente esaten bezala, ze ustelkerie daun, ustelkerie garbiari hori ikusten dek. Izan dearak, jende bat zeok, eta Hamasek ire bazitutzeak, autoeskundek. Karo, Hamasek ire bazitutzeak autoeskundek, nola hostialiteke guain. Karo, dena dek, Hamas, nola movimentu bet, nahiko potentea, nahiko zat, baina eskertia da dan, eta herrikoa da dan, karo, hori zeitege, ito, laguntza egitzeok, etxoko egingo zeek, eta hori paratza, hau lepea, o jende hori manejatzen egitza, hor ikusteko, betarkonen ze demokratxeka zara, irabazten badek, alegri irabazten badek, txikat, zoek, autoeskunde batzuk, hostia, eta zoe ez da gizet dalako, eta batzera dalako, zeak eman, txikat zenei, NGI. Nola entenitzea?